Bueno, hementxe dugu Mirene Begiristain, ekonomilaria eta EHUko irakaslea, eta agroekologian eta ekofeminismoan aditua. Eta, bueno, bai bere irakasle lanean, bai bere praktika militantean, eta baita bere ikerketetan gai honi sakonki aztertu duena, eta gaineaz, ikerketa esango dugu praktika ez da lekuan lekuko eragilekin eta aurrera eramaten duena. Eta hitz egingo digu pixka bat, krisi klimatiko, ekologiko eta sozial honen aurrean, ze pentsamendu marko, ze alternatiba mundua ikusteko eta praktikatzeko ze modu ditugun eremu horren barruan, hitz egingo digu elikadura burujabetzaz, agroekologiaz, ekofeminismoaz, alegia, berak bere hitzaldiari jarri dion titulu hori ezta, zer da bizitza erdigunean jartzea. Alternatiba antipatriarkalak arakatzen ekofeminismotik. Dauzunean, Irene? Bale, bai, entzuten da? Honiago? Asko pixatze honek, Katxiz. Bai? Ni urbilduko naiz igual hobeto. Horrela, xa. Bale, eskerrik asko Lorea. Eta eskerrik asko antolatzaile danei, bai euri, jakinei, eta Usurbilgo udalari ere, uste dute bere konpromisoa eta gonbitea oso eskertzekoa dela, eta baita ere, Usurbilgo herriari azken finean egiten ari dan bide guztiagatik. Eta gaur hemen ere etorri zareten garen guztioi, kezka honegatik, eta ni pozik hartzen dute hitza hemen egoteagatik, eta saiatuko naiz partekatzen hausnarketa batzuk, apur bat Loreak esaldun hildotik, ekofeminismoan aditua ez naiz gehiegi sentitzen, agroekologiako gaietan bai, horretan jarduten dute EHUn eta elikadura sistematan, eta praktikakin eta proiektu eta estrategia desberdinak landu zainbat ekideekin batera. Egia da, gero praktika horietatik eta militantziatik eta lagun feministekin ekofeminismoa hausnartzen dugula, edo behintzat hori zerrote dan ikasi nahi dugu, ezta? Gaur goizetikan, eskertu nahi nuke baitare, egindako panorama eta planteatutako gauza desberdinak, oso identifikatua sentitzen naiz Arturok egindako argazkiarekin, eta zentzu horretan, saiatuko naiz ekarpen batzuk egiten gaur goizeko argazki guzti hoiei. Zentzu hortan, lau galdera, eskertu nahi dute gonbite hau, zen, esan bezala, ni gehien bat agroekologiako gaietan ibiltzen naiz, eta elikadura sistemen azterketan, eta baita azterketa ekonomikoak eta sozialak egiten ditugu hor, eta esan bezala, ez naiz hain aditu ekofeminismoan, baina ariketa honek asko lagundu dit, apur bat gaur konpartitzekoak pixkatere ordenatzeko. Orduan, lau galdera hauek jarri nituen ariketa egiterako orduan mai gainean, batzuk bakarrik eraikitzeko gai sentitu naiz, beste batzutarako laguntza eskatu dut nire inguruan, eta, ez dauzkat erantzun guztiak, eta galdera batzuk geratuko dira, segurazki osatu gabe. Lau galdera horiek dira, non kokatzen ditugu krisi ekosozialaren erroak, esan bezala nik uste gaur goizean gauza asko jarri dira mai gainean, baina beste batzuk ekartzeko premia uste dut badagoela, eta gaur goizekoa entzun da, segurazki beharrezkoak izango dira, beste elementu batzuk ekartzea krisi ekosozial honen erro guzti horiek osatu alizateko datuetan eta abar. Baina, pista batzuk botako ditugu behintzat, osatu alizateko alden neurrian. Zer da bizitza erdigunean jartzea, bai potoloa, eta uste pandemia garaian baita ere, edo bereziki hasieran akaso, zalantza hau sentitu egin dugu, eta bizi.
Gero, ekofeminismoaren irakurketak, zen tituluak esaten duen bezala, edo jarri nion bezala, ekofeminismoetatik uste dute ditugula erantzunak, tokikotasunak garrantzia handia daukalako guzti honetan, gaur esan dan bezala, eta galdera bat bota nunor, nik uste dute osatzeke geratuko dala, eta abiatu behar dugun ariketa kolektibo bat dala, zein da Euskal Herriko ekofeminismoaren kosmobizioa. Eta orduan, bueno, ja galdera botatzen dizuet, eta igual, hitz egiten dugun einean, igual osatzeko beste printza batzuk botatzeko gai izango gara, ez? Eta azkenik, spoilerra egingo dut, apur bat Arturok egin duen bezala gaur goizean, desazkundea beste irtenbiderik bada, ez da, bai? Eta zentzu horretan, ze estrategiak ekofeminismoetatik, edo ekofeminismoen begiradetatik, ze estrategia batzuk edo jarri alditugun, eta hemen gehiago kokatuko naiz, nire ikerketa gaian, edo elementu batzuk botako ditut, ekonomia sozial aldatzailean egin dugun ariketatxo bati lotuta, eta agroekologiako proiektuetan egin dugun ariketa bati lotuta. Argazki hau ekarri nahi nun, zeren esaten nun, zer da krisi ekosoziala? Eta, jarri genezaken horrelako argazki bat, kolapsoarena, eta argazki komplikatu bat, ez? Interneten sartzen bagara, jartzen dugu kolapso ekosozial, edo ekosoziala jartzen baldin badugu ere, ja ateratzen dira, hizkuntza anitzetan, eta esan nun, ez, juten garenean larrosak erostera, hor krisi ekosozial baten parte gara, ez? Esan nahi dut, zer da krisi ekosoziala? Egungo planetaren mehatxuak, eta egora ez jasangarri globala, ez? Gaur goizean datu pila bat ekarri ditugu, baina baita ere pertsonen kontrako eredu bat. Eta pertsona kontrako eredu bat, hauek dira, Kolonbiako emakumeak loreen ekoizpenean, esportatzaile garrantzitsua loreen merkatuan, eta gure loraden datan topatzen ditugunak, eta segurazki behin gehiagotan erosi ere bai. Orduan nolabait jartzen diguna, guzti, irudi honek jartzen digu muturren aurrean, zein dan, zientzia objektiboaren eta unibertsalaren horretan daukagun fedea, benetan zenolako eredu teknologikoarei egiten diogumen, ekoizpen etengabeko hazkundearen mitoa, eta mantra hori, hazkunde ekonomikoa, gaur izan ere aipatu da, edo, zenolako lorpen pertsonala materialean adierazten duen gaur egungo ereduak, Eta, beste hainbat mantra, merkatu askea, edo merkatu autorregulatua, eta abar, Orduan, hau da, krisi ekosozialaren argazki konkretu bat, bai? Lorez, jantzita, Eta hor, krisi ekosozial horretan, Bazkaian ere egondu gara komentatzen, zen nolako, edo zen mailako erantzun politiko sozialak sortzen ari ote garen, Eta hor badagolako beste mantra bat, teknologiaren mantra, etorriko da txerto bat eta salbatuko gaitu. Bai? Nola baita esan da, Eta badirudi errezagoa dalako, imaginatzea, gaurain ikusten ditugun, bakoeteak beste planeta batean bizitzea errezagoa da hori imaginatzea kapitalismoaren bukaera baino, Beste eredu bat ez da posible, baina nilargian bizi gaitezke, Ia, badirudi hori errezagoa dela, Orduan, hainbat galdera sortzen direla iruditze zait, eta galdera horiek badaudela lotuta, gaur egungo, eredu ekonomiko neoklasikoarekin, ekonomia menderatzaile horretan, sortzen zaizkigu galdera batzuk gaur egun edo testuinguru honetan erantzun beharrekoak, eta bada zein da gure lekua, biosferan, daukagun gaina krisi ekologiko honetan, baina nola sostengatzen da bizitza, daukagun zaintza krisi honetan, eta zein dira gure beharrak, eta horre askotan juten gara Maslowren piramidera, baina, segurazki ezagutuko dituzu Masniffen beharren matrizera jotzea, edo nola antola gaitezken behar horiek asetzeko modu iraunkor, justu eta demokratikoan,
nolabait homo economicus, figura horren, piramide horren puntan dagoen, figura hori gainditu alizateko, Orduan, beharrezkoa ikusten dute kokapen hau, galdera hauek botatzea, abiatzeko, zein dan krisi ekosozial honen odiren erro horiek, Bat da, ni hemen ez naiz luzatuko, zeni baino adituagoak badira hemen, eta krisi ekologikoaz aritu gara gehien bat, nik uste dute gaur goizean, eta, krisi ekologiko horren nik uste elementu nagusiak badira ekodependentziarena, horren jabetza, baita ere biokapazitatea gaindituta daukagula, grafiko hau oso ezaguna da danontzako pentsatzen dut, baina ez hori bi elementu horiek bakarrik, eta prozesu biofisiko horiek elkarren artean zenolako biderkatzaileak dira, bukle bat badagoela hor, bata bestea elikatzen duena. Hortaz, metabolismo ekonomiko honetan, topatu, gaindituta mugak, gaindituta ditugulako, geratzen zaigun alternatiba bakarra, da, ekonomia bat edo metabolismo ekonomiko bat sortzea, muga horien baitan kokatzen dana. Hain simplea, dirudien hori, Baina, gertatzen dana da, abiapuntua dela ere, gaur egun daukagun eredu horrei buelta edo iraultzeko, ekonomia feministak ekartzen digun irakurketan aita nahiezkoa dela. Eta kaso hau izan da, nik gaur goizean falta izan zaidan begirada, Eta uste dut beharrezkoa daukagula honei begiratzea. Piramidea bai, baina piramidearen azpian dago beste piramide bat, handiagoa. Eta hori da ekonomia feministak askotan ekartzen digun izeberraren metafora. Zer dagoen uraren mailaren goitik eta hori sostengatzen duena azpian dagoena. Eta hori, nabarmen ikusi da pandemia garaian. Nola eusten dan, edo zerk eusten dion, eta nork eusten dion sistema honei. Sistema ekonomiko neoklasiko, edo neoliberal honei, edo nahi dio zuen moduan deituta, eta horretan ere, ez nahiz luzatuko, baina eztabaidatu genezaken. Eta zaintza krisi horretan, krisi ekologikoari egindako irakurketa horren, segidan edo, ekodependentzia zegain, interdependentzia batetaz hitz egin behar dugu, hau da, danok daukagu zaintzaren beharra bizitzaren etapa desberdinetan eta modu desberdinean, baina besteen beharra daukagu, pentsatzea, kapitalismoak etengabe barneratu digun arrakastaren figura homo ekonomiko hori independentea dana, eta besteen beharra ez duena, ez da reala, badakigu. Eta bizi izan dugu, gainera, inoiz baino gehiago, igual, olako krisi honetan, interdependentzia hori nabarmentzen da, eta konturatzen gara gainera, nola sistema ekonomikoa, gaur egungo sistema ekonomikoa, edo hegemonikoa, lanaren banaketa sexualean oinarritzen da, eta emakumeen denboratan. Ekonomia produktibotik kanpo geratzen dan ekonomia batean. Beraz, metabolismo ekonomiko hori, sostengatzen da metabolismo sozial jakin batekin, eta zehazki, Cristina Carrascok bereziki hausnartu du gai honetan, eta planteatzen da, 5 begikate horietan, sistema eusten duen 5 begikate horietan, hau da, uraren mailatik gora topatzen duguna da merkatua, eta merkantzien elkartrukea, eta estatuak eskaintzen dituen zerbitzu publikoak, baina horren azpian beste 3 begikate invisible geratzen direnak, ez direnak baloratzen, ez direnak monetarizatzen, baina izugarrizko beharra duguna besteari eusteko, badira komunitateak, guri auzotasuna eta elkarketa sortzen edo eskaintzen diguna, etxeetan, pribatuan geratzen diran zaintzak, eta natursistema. Orduan, 3 begikateak, komunitatea, etxeak eta natursistemak eusten dio merkatuari. Bereziki, beraz, baldintza baldin bada, ekonomia bat sortzea, biosferaren limiteak kontutan hartuta, krisi ekologikoan,
Zaintza krisian, ezinbestez bihurtzen da, onartzea zein dan erreprodukzio sozialarako behar dugun sistema. Bai? Eta erreprodukzio baldintzak betetzen ez baldin badira, eta zaintza krisiari aurre egiten ez baldin badiogu, gizarteak ez du modu justu eta demokratiko batean ziurtatu eta bere jarraipena. Bai? Zen egia da, erreprodukzio sozialaren printzipioa unibertsala izan da ere, bai? Hori ez da baldintza berdinetan ematen leku guztietan dakigun bezala. Bai? Beraz, zaintza krisia eta krisi ekologikoak dira erroak edo, bueno, nik behintzate nire irakaspenetatik hori ikusten dut, askotan fokalizatzera jotzen dugula, baina nahiezkoa dela ekonomia ekologikoaren eta ekonomia feministaren arteko begiraden mugak gainditzea eta elkarrizketan jartzea. Bai? Uste dut, ekonomia ekologikoak, hau da, krisi ekologikoa garatu dezakegu, baina patriarkala jarraitzen izan daiteke, berdin, badauzkagu, orekatuagoak diran, ekologikoki orekatuagoak diran gizarteak, baina patriarkalak direnak, bai? Hau da, zaintza krisiari ez diotenak begiratzen, bai? Eta aldi berian, gaur egun daukagun banaketa eta etena landa eta hirigunen artean, nabarmena ere gertatzen da diskurso feminista askotan ez daukagula, merkataritza lana eta eguneroko bizitza uztartzeari edo hazkunde ekonomikoaren produktua banatzeari buruzko ekarpenik, Orduan, ezinbestekoa gertatzen da, metabolismo ekonomikoa eta metabolismo sozialaren arteko elkarrizketa hori martxan jartzea. Iruditzen zait, elkarrizketa horretan, ekonomia ekologikoa eta ekonomia feministaren arteko elkarrizketa horretan, badaudela gauza amankomunak, naiz eta utzuneak badauden begirada bakoitzean, Batetik iruditzen zait, bai egiten diotela biek egungo ereduari konfrontazioa, eta bizitza iraunkorrago baten aldeko apostua egiten dutela, biek. Bien artean sortu daitekeen aberastasun kontzeptuala eta sakontasuna uste garrantzitsua da aintzat hartzea, eta beraz gure ikerketetan bai bat eta bai bestean nola ari garen jasotzen kontuan hartzea. Gainera biek uste dut elkarrekin eredu hegemonikoak gutxietsi dituzten prozesuak eta subjektuak baloratu egingo dituztela edo egin ditzazketela. Begirada sistemikoa eta eredu alternatibo errealak eraikitzen lagundu aldigutelako monetarizaziotetik haratago, bai? Benetan gure erreprodukzio soziala jartzen baldin badugu metabolismo ekonomikoarekin harremanetan eta alderantziz, bai? Planteatu halko ditugula tokian tokiko eredu alternatibo errealagoak, Eta gainera, kontutan hartu izango ditugula, edo problematizatu izango ditugula, bai alderdi materialak eta inmaterialak. Hau da, zehaztu beharra daukagu elkarrizketa honetan, zeintzuk dira benetako beharrak, bai? Zein dira, zen prozesu historiko desberdinetan, edo leku desberdinetan, ez dira materialidadeak eta inmaterialidadeak modu berean eman eta modu berean ematen, eta zentzu horretan, zeintzuk diran ditugun beharrak, behar materialak, eta inmaterialak denboraren kudeaketak, adibidez, bai? Edo zaintza beharrak, bai? Noiz eta horrek baldintzatzen duela, Beraz, ekonomia ekologikoa eta ekonomia feministaren arteko elkarrizketa horretan, uste dut daukagula asko ikasteko, baina baita ere, uztartzeko aukerak ematen dizkigula, Bueno, jarri nahi nun hori abiapuntu bezala, erroetan, zen, eta bueno, gaur goizeko ikusita, damutzen naiz datuak ekarri ez izana, porque datuak ekartzen ditugu eta batzutan horrek zehatzen du, baina bueno, bate eta bestearen arteko, adibidez, generoen araberako mapamundiak, eta, bueno, horrelakoak ere lagunduko ligukete, ikusteko zenbateraino eta nora begiratu behar dugun, En fin,
Baina, bueno, zer da bizitza erdigunean jartzea, bigarren galderari erantzuteko, nik uste eta abiapuntua erroak jartzen duela, ez? Bizitza eta kapitalaren arteko talka horrek hortikan abiatu behar garela, eta azken finean, bi norabidetan erantzun behar diogula talka honei, ekonomia ekologikotik eta ekonomia feministatik, eta bizitza erdigunean jartzea zer dan, ez? Bueno, honen inguruan galdera erantzuterako orduan, abiapuntua nik uste ekonomia ekologikoak eta ekonomia feministak ematen digutela, hau da, ekodependenteak eta interdependenteak garela, hori horretaz jabetzea hori da abiapuntua, eta zentroan bizitza jartzeak nik uste gutxienez 3 bide ekitea eskatzen digu, bai? Batetik, bizitza ona zer dan erabakitzea, edo pentsatzea, edo hausnartzea, bai? Baina bizitza ona guztiontzat, bai? Ongizatearen gizarte testuinguru batean, non ustiapinaren baliabideen edo denboraren baliabideen batak besteren kontura egiten baldin bada, ez da guztiontzat, bai? Hau da, guztiontzat izan behar da, eta baita ere ulertuta bizitzaren aniztasuna, eta Leno Bazkarian komentatzen genduna, etapa berdinak, bizitzako etapa desberdinetan behar desberdinak ditugu, eta anistasun horretatikan ere pentsatu behar dugula zer dan bizitza ona, eta hau erabaki kolektiboa da. Bigarrenik, horretarako bizitza onaren nozio hori eskatzen duen paradigma kulturalaren aldaketa honek bigarren bide bat ekitea eskatuko digu, ja konkretua gora jetxiz eta esanez, base espazio eta egitura sozioekonomiko komunak eraiki aldugun elkar bizitza eta bizitza on horren baldintzak sortzeko, bai? Eta 3. elementua izango litzatekena sobiranotasuna, bai? Eta hemen, geroago helduko diot honei ekofeminismoaren gaur egungo irakurketetatik, zer, nola eta nortzuk erabakitzeko gaitasuna, bai? Zehaztea, nolabait lurraldetik, gorputzatik eta eremu psikosozialetatik, bai? Orduan, sobiranotasuna ulertu behar dela, ez bakarrik akaso, euki izan dugun, edo akaso gure buruan egon daiteken irakurketa politikoago batetik, baizik eta krisi ekonomiko eta ekologikoari, zaintza krisiari eta krisi kulturalari erantzungo dion subiranotasun zabalago, kontzeptu zabalago bat, bai? Orduan, barkau, hau izango lirateke, zer da bizitza erdigunean jartzea, ez? Zer da bizitza ona, guztiontzat, bai? Hori definitzeko beharra, ez da inerrez esatea, bizitza erdigunean jartzea da, bai? Noski bizitza erdigunean jartzea da, jabetzea zaintza lanak daudela, jabetzea elikadura erdigunean jartzen baldin badugu zer egiten ari garen horrekin, energia eta beste hainbat beharrei erantzutea. Baina eskatzen digu, bai, ariketa abstrakto eta kontzeptual handiago bat, benetan, daukagun krisi sistemiko honei, erantzun bat eman nahi baldima diogu, ezta? Eta, gero, horretarako elkar bizitzan espazio sozioekonomikoak eta bestelako gobernantza eredu batzuetatikan eraikitzea. 3. galderari jarri nintzanean, elementu desberdinak pasatuko ditut, baina zer dan ekofeminismoa, ez? Zen ekofeminismoaren kontzeptua bera aldatzen joan da, ez? Eta kontu da, eta guk ze ikuspegi daukagu, leheno esan dizuedan bezala, zaila izan da galdera honei erantzutia, ez? Orduan, ekofeminismoa hitz egiten dugunean, edo irakurtzen hasten baldin bagara, esaten da, badala filosofia eta praktika feminista bat, bai? Non, gakoak batzuk ematen ditu, dauzkagun gizarte bezala, dauzkagun kontraesanak berpentsatzeko, ez? Ekofeminismoari begira, hainbat aditu eta ikerlari egon dira azkeneko hamarkadetan, eta begira desberdinak daude, eta orain ekarriko ditut, ez? Apur bat, zer dan ekofeminismo irakurketa desberdinak daude, gero, interesante izan daiteke ariketa, non kokatzen naizen ni, no?
edo non uste nuen hemen, nondikan ari naiz nire eraikitzen nire ekofeminismoaren kosmobizioa, ez? Pixka bat horrei ere, zalantzan jartzeko, ez? Ni neuk ere egin dute hori era, ez? Bide hori. Edozein modutan, ekofeminismo guztiek badute zerbait, denborarena zer dan, badute zerbait amankomunean, ez? Guztiek, begirada guztiek. Eta da, edo ados daude, orain egin dugun irakurketatik, ez? Irakurketarekin, ez? Eta da, garapen okerra dugula. Garapen eredua okerrekoa dela, bai? Eta kapitalistak diren ereduak bizitzaren materialtasuna antolatzeko moduan, natura mendean eta emakumeak bereziki mendean hartu izan dituztela, eta garapen okerro horrei buelta eman beharra, ez? Norabide aldaketa doble hori, ez? Bai zaintzari begira, zaintza krisiari begira, edo bai krisi ekologikoari begira. Beraz, korronte plurala da, segun ze kontestu historiko, geografiko, kultural edo politikoa, baina behintzat horretan ados daude, ez? Eta ekofeminismoa esan dezakegu, teorizatu dala ez asko, ez hainbeste feminismoa eta ekologismoa bezain beste, ez? Eta gehien bat mamitzen ari dala, esango nuke, eta mamitze horretan gehien bat praktikatik mamitzen ari dala eta gizarte mugimenduetatik. Eta Euskal Herrian ere, nik uste, ni bintzat ondori horretara iritsi naiz, bai? Eta gizarte borroka desberdinen bitartez, ez, lurralde desberdinetan pertsona eta emakume desberdinak garatzen ari dirana, ez? Orduan, nik ekarriko dute ekofeminismoaren begirada bat, baina irakurketa hau ez da unikoa, daude klasifikazio desberdinak, eta gainera, mendebaldetikan egiten dudan irakurketa bada. Eta hori azpimarratu nahiko nuke, zeren noski, irakurketa edo begirada hauen aurretik ere, ez du esan nahi, ez hemen ez han, ez direnik egon ekofeminismoen eztabaidak, praktikak, pentsamendua eta abarraz. Ekofeminismoaren nolabait kontzeptua, François Eborneren feminismoa edo heriotzaren jatorrian daukagu, edo horra aipatzen da, testu batzuetan, baina edozein modutan, kultura menderatzailearen funtsezko kontzeptuak berrikustera dator, modernitatearen, eta aurrerapena, zer da aurrerapena, galdera ikurra jarriz, ez? Dena den nik uste gutxi ezagutzen dugula ekofeminismoa, zen oso ikuspegi esentzialistan ere, erortzen gara honetaz hitz egiten dugunean, ez? Bueno, pixkat azkarrago jungo naiz, begirada hauetatik, ekofeminismoan begirada hauetatik, lehenengoa, 60. hamarkadakoa edo, esaten zaio ekofeminismo klasikoa edo esentzialista horrei, radikala ere deiten diote. Autorak ez ditut aipatuko, baina norbaitek nahi izan eskeroz noski partekatuko ditugu. Eta hemen nolabait emakumeek naturarekiko duten hurbiltasuna, bai, justifikatzen duten hausnarketak, eta hor jartzen dute indarra, baina inondikan ere klasea, etnia edo geografia kontutan hartu gabe, ez? Orduan, genero rolak eta estereotipiok errepikatzen dira, eta nolabait, erreproduzitzen dira genero sistema edo sistema patriarkala, ez? Hegoaldetik etorri zitzaigun Bandana Shiba, bai, segurazki bati baino gehiago ezaguna egingo zaizue, hegoaldetikan etortzen da 70. hamarkadan irakurketa bat, non garapen okerraren kontzeptu hori Bandana Shibak ekarritakoa da, ere, ekofeminismo guztiek hartu dutena propio, bai, propio bezala, eta zentzu horretan, Bandana Shibak eta txipko mugimendutik jasotzen duen irakurketa honetan, deitzen zaiona ekofeminismo espiritualista edo multikulturala edo, ez? Herri indigena eta nekazarien bizimoduen suntxipena salatzen du, eta lehenengo eta hirugarren munduaren arteko desberdintasunak, ez? Eta beraz, eskatzen du lurra izadi bezala kontutan hartzea, ingurumen justizia eskatzen du, eta aldi berian, emakumeak naturarekin daukan aliantza hori lehenesten du, eta ze garrantzitsua dan estrategia hori indartzea nolabait natura errespetatzeko edo ingurumen justizia hori lantzeko. Kritikatua izan da
zehazki gainea honen gatikan begira da hau, ez? Antiprogresiboa izan daitekelako emakumeen eskubidei begira, ez? Badaukagu beste begirada bat, eta uste dut asko erortzen garela begirada honetan, mendebaldean, bereziki Green New Deal, ez? Nolabait gure beldurrek agiran auspotuta, baina, Nazio Batuak eta Europar Batasunean eta FAOn eta horrelako erakundeetan egiten den askotan irakurketa da, ez? Emakumea naturarekin daukan harremana edo garapen eredua bera zalantzan jarri gabe, ez? Berdintasuna eta kontserbazionismoaren aldeko begirada bat, ez? Ekofeminismo liberala deitzen zaio, feminismo liberaleari deitzen zaion moduan, eta apur bat, ez? Joan gabe erroko arazoei, ze gertatzen dan, zaintza krisiarekin, ze gertatzen dan, krisi ekologikoarekin, non dauden hoien erroak, horrei begiratu gabe, ez? Niri harrigarria egiten zait, ekonomia fakultate batean lan egiten dudalako segura aski, ez? Garapen iraunkorreko helburuetan 8. helburua ikusten dudanean hazkunde ekonomikoa. Benetan ari baldin bagara planteatzen bestelako eredu bat behar dugula, ez? Hazkunde ekonomikoari oraindikan ere, ez? Sistema horretan auspotzea, ez dauka, segurazki arazoak errotikan aldatzeko askorik, ez? 80. hamarkadan dagoeneko, eta kaso, honen inguruan gehiago entzun dugu azken urtetan, ez? Ekofeminismo sozialistarekin gehiago lotzen dalako, Alicia Puleoren agian referentziaren bat irakurtzeko aukera izan duzue, eta kasu honetan, ekofeminismo honek, feminismo radikaletik eta ekologismo sozialetikan edaten du, eta genero sisteman jartzen du nolabait fokoa, gizarte patriarkalean. Eta zentzu hontan, rolak, espazioak, botereak eta denborak zalantzan jartzen ditu, eta planteatzen du, mahai gainean jartzen du, gure gizartea antropozentrikoa dela, androzentrikoa dela, eta etnozentrikoa dela, eta paradigma ekologiko, sistemiko eta inklusibo baten aldeko apostua planteatzen du, eta zentzu horretan esaten duna da, gauzen zergatiak galdetu behar, ulertzea iritsi behar garela, galdetu eta ulertzea iritsi behar garela, eta gizarte egitura bat beti dagoela atzean, paradigma ekonomiko baten atzean, alegia. Hau pixat azkarago pasako dut, zen nolabait ekologia politikotikan emakumen eskubidean ere ekofeminismoan nolabait kuestionatzen duen begirada da, generoa eta zientzia kokatu behar dela kontestu kultural batean, eta gure egunerokoan, akademian, politikan eta mugimendu sozialetatik, zen olako giroa sortzen dugun, zen olako paradigma kulturalak sortzen ditugun ekartzen du. Ez da inezaguna, baina bada ere begirada bat, gehiago akademiatik geratu izan dana, eta nolabait, ekofeminismo sozialista horretan, ekofeminismo konservazionista eta ekofeminismoa bizitza erdigunean jartzaren aldeko begirada horiek eduki dute evoluzio bat, eta gaur egun, hemen gehiago Amaia Perez Orozko, Yayo Herrero, begirada horretan kokatzen diran ekofeministak topatzen ditugu, eta hemen irakurketa, ekonomia klasikoari egiten zaion irakurketa zorrotza da, eta proposamen antikapitalista bezala aurkezten da. Eta erabat lotzen du bere proposamena desazkundearekin, desazkundearen proposamenarekin. Kasu honetan planteatzen da globalki gutxitzea besterik etzaigula geratzen, materialen eta energiaren erabilpen mailan, etxen birbanatzea eta demokratizazioa mahai gainean jartzen du, eta erantzunkizun kolektibotik eraiki beharreko ekonomia bat planteatzen du. Hemen badaude gero beste hainbat ekarpen, zaintzaren ekonomian eta ekonomia ekologikoaren uztarketa horretan, Kristina Carrascorena edo Ana Botxena, baina,
ikusteko, niretzako beharrezko izan da behintzat, paseo egitea, bai, ekofeminismoen begiradetatik, jakiteko benetan non kokatzen ari da garen gure kosmobizioa, Euskal Herritik, ez? Begiratzerakoan zenbateraino idazten edo pentsatzen edo eraikitzen edo proposatzen ari garen honen inguruan, esan beharra daukat, mugimendu sozialetatik edo oso praktikatik ekarri alditugula ideia batzuk edo planteamentu batzuk edo irizpide batzuk alegia, bai? Hemen bilgune feministak akaso entzun izan duzue, porque, baita ere Durangoko jardunalditan, jardunaldi feministatan beraien proposamena maigaineratu zuten, eta da osatze feministaren proposamena, beraiek Latinoamerikako abiaialako osatze feministako estrategia politikotik edaten dute, eta proposamen politiko honetan, onartzen dute ekofeminismo sozialistak planteatzen duen ekodependentzia eta interdependentziarena, bai? Baina horrekin batera planteatzen dute gorputza gara, kolektibo bat gara, eta beraz eraldaketa sozialerako antolatu behar gara politikoki ere, bai? Zentzu horretan, osatze feministak esan bezala, ekofeminismoko azkeneko proposamen hauetatik edaten du, bai? Eta hor ikusi dugu islatuta, edo behintzat nik horrela interpretatzen dut, bai salda badagoko jardunalditan, edo baita ere azkeneko greba feministetan, bai? Krisialdi garaian ere, bizitzak erdigunean proposamena jarri zunean Euskal Herriko Koordinadora Feministak, hor ikusi dezakegu nola proposamen horretan, eta antolaketari begira, proposamen konkretutara begira, maigainean jartzen zituzten, adibidez, familietako zaintzarako konponbideak, etxeko enplegurako konponbideak, zaintzak eremu publikoan, sexu lanaren gatazka, edo elikadura, bai? Hau da, nola bizitzak erdigunean jorratu, ikuspegi ekofeminista batetik, proposamen batzuk horre planteatu dituzte, bai? Aipatuko nuke baita ere etxaldeko emakumeak bada agroekologiaren bueltan antolatuta dauden emakume baserritarrak, eta beraiek ere krisi ekologikoari bai erantzuten diote sistema agroindustrialak ondorio kaltegarriak dituztela onartuz, eta harremanak eta lanak bestera batera antolatzeko proposamenarekin. Bai, elkartasunetik eta kulturaren transmisio eta nekazaritza lanen balio soziala maigainean jarriz. Bai? Bueno, hala ere, esan nahiko nuke, zein da edo dira Euskal Herriko ekofeminismoaren kosmobizioak, bukatzen beste 5 minutu behar ditut. Vale. Nola baita esango nuke, zein da Euskal Herritikan ekofeminismoaren daukagun kosmobizioa, lehen hemen ere lagun batei komentatzen nion bezala, galdera ikurran geratzen zainer ikusten dugunez, badaude proposamen batzuk, praktika batzuk, bai? Gehienak, esan beharra dago baita ere, mugimendu feministatik eta esparru feministatik dator, beraz, hor uste dut ekologismoa eta feminismoaren arteko elkarrizketa pendiente bat edo badugula, bai? Beharrezkoa dela baita ere elkarrizketa hori egunerokotasunera ekartzea, egunerokotasunetik daukagulako erronka hori, eta lagun desberdinei, eta gai hauetan mugitzen dan baita ere jendeari galdetuz, izatekoa naizena, ezjakintasuna, urgentzia, bai? Horrelako hitzak ere izan dira asko errepikatu diranak. Eta baita ere, nabarmena zenolako etena dugun, leheno komentatzen nuen bezala, landa eta hiriaren artean. Eta nolabait horrek ere erantzuten du, naiz eta azkeneko greba feministatan, konsumo grebak ikusi ditugu, edo irakurketa horietan, adibidez krisiaren garaian, bizitza erdigunean jartzeko irakurketa horretan, elikadura etortzen da maigainera, irakurketa oso urbanoak ditugula, bai? Eta hortik eraikita gaude, eta hortik eraikitzen ari gara baita ere proposamen asko. Orduan, arrakalak baditugula, ez? Bueno, proposamen, zein dira, ez? Zein da, daukagun, daukazuen, eta daukagun ekofeminismoaren kosmobizio hori, eraikuntzan daukagu eta erantzun gutxi dauzkegu, bai? Bueno,
desazkundeari ekofeminismotik erantzun batzuk eraikitzen ari garen horretan, alegin horretan gaudenetik, esan dezakegu gizarte metabolismo berrantolatu eta ekonomiak azten jarraitu ez duen mundu baterako lanei buruz alternatibak eraikin nahi baldin baditugu, nolabait 3 gauza azpimarratzen ditugu. Egunerokotasunetik eraiki beharra, emozioetatik eraiki beharra, porque dago anuntzio bat, segurezki ikusi duzu, nola da? Mugitzen gaituena gara, edo horrela, Euskadiko Kutxak atera duena, eta ezke arrazoi guztia dauka, bai? Mugitzen gaituena gara. Gu ekonomia fakultatean eta merkataritzako gaiak lantzea tokatzen zaineri ikasleekin, bai? Marketinean hori aspaldi danik ikasi zuten, bai? Hau da, emozioen arabera erabakitzen du kontsumitzaileak zer erosi, bai? Eta neuromarketinga eta big dataren garapena ez da kasualidade bat, bai? Hau da, emozioak sortzen du beharrak sortzen du eskaria eta eskaintzaren, eta bueno, hitz egin dezakegu zer dator lehenago, estimuloa, behar horrekin konektatzeko, edo nola eraikitzen diran gure emozioak eta gure beldurrak, bai? Baina, zentzu horretan, emozioetatik mugitzen gara, horrek eraikitzen du, sortzen du beharra, bai? Eta behar horretatik eraikitzen ditugu baitare gure baloreak, bai? Orduan, egunerokotasunetik eta bizi dugun emozioetatik eta kolektibotik beharrezkoa dela eraikitzea, hor ere kokatzen du bere diskursoa desazkundeak, desazkunde feministak, Bilboko desazkunde feminista kolektiboak, bai? Eta esan bezala, desazkundeak, honetaz ere segurazki, leku askotan hitz egiten dugu, gutxiagorekin bizi, zer da bizitza ona, bizitza erdigunean hitz egiten dugu, gutxiagorekin bizi eta berdefinitu zein diran beharrak, bai? Eta banaketa eta zaintzaren kultura, hau da, zer geratzen da izeberraren azpian, bai? Eta Arturori esker jakinun izeberrak buelta ematen dirala, eta segulako notizio ona izan zen, bai? Orduan, pues hoxe, nola egiten dugu izeberrak buelta emateko, banaketa eta zaintzaren kultura hori izateko gure sistema eraikitzen duena, Hor, 3 proposamen ekarriko ditut bukatzeko, bai? Lehenengo ez da gurea, Ekologistas en Acción, Espainiako Ekologistas en Acción, lurraren kultura berria, eta segurazki, asteuran bastanen egondako batzuk hemen bazaudete, eta Txaro Moranek aurkeztu zuen bezala, hor badaude 6 lanlerro proposatzen diranak, hau da, badago esperantza, bai, desazkundean zer, gauza batzuk, bai? Orduan, lurraren kultura berria bada, planteatzen dira 6 lanlerro, gehi 7. bat, botazuk zer behar duzun, edo nola egin dezakezun, baita ere, utzita lekua horrei, ez nahi sartuko, noski, ez daukagu denborarik, baina bai proposamena hor dagoela, bai? Eguzkia, materialen zikloak, biodibertsitatea, esparru material eta energetikoetan desazi, ekitate soziala eta komunitate eraiki, bizitza erdigunean, zaintza krisia, eta hemen nabarmen dago planteatuta, edo 6 lanlerro horietan krisi ekologikoari eta zaintza krisiari planteatzeko bide batzuk, bai? Ekonomia sozialtara aldatzailean bizitza erdigunean, bai, hor lantzen ari gara ere irizpide batzuk. Hau da, nik proiektu kolektibo bat jarri nahi dut martxan, bai, eta proiektu horretan nahi dugu bizitza erdigunean jarri. Zer egin behar dugu, bai? Hor indikadore sistema bat ari gara sortzen, txuletak hartzen dut, porque aste honetan gabiltza, lan horretan, bai? Eta, lehenengo irizpidea natur baliabidekin ze harremana dun, edo ze harremana izan nahi du nire proiektuak, eta hor, energia berriztagarrien erabilpena eta hornikuntza sistema, bai, ze sartzen dan natur baliabidekin ze harremana dut, sartzen dan horrekin, energia iturri horiekin. Bigarrena, merkaturatze eta banaketa politikak, hau da, nola ateratzen dut, bai, merkaturatze bide laburrak erabiltzen dituten, ze banaketa politikak erabiltzen dituten, zikloen itxiera egiten dudan ala ez,
bai? Hau da, hondakinen berrerabilpena, hondakinen kudeaketa, baina baita ere ondasunen berrerabilpena, bai? Edo ondasun berrien erabilpen maila, bai? Leno komentatzen ibili garena, bai? Alor erreproduktiboaren antolaketa ere, eta zentzu horretan denborak eta emozioen gatazken kudeaketa nola egiten dugu gure proiektuan, bai? Beste alor bat rol eta lan banaketa, bai? Eta hor emakumeen parte hartzea, emakumeen erabakitze maila, eta nola egiten den lidergoaren kontzeptuaren eraikuntza gure proiektuan, bai? Egonkortasun ekonomikoa, eta egonkortasun ekonomikoari lotuta, bueno, ez naiz horre sartuko zen, dauzkagu adierazle desberdinak, baina dibertsifikazioa da nik uste garrantzitsuenetakoa, hau da, arrautz guztiak ezin ditugu otar berdinean jarri, bai? Eta elkarrekikotasun ekonomikoa. Uste dut hau, azkeneko hori, bai, izango dela klabea urrengo urteetan, benetan, eredu justu eta demokratiko bat antolatuko badugu, eta hor interkooperazioa izango da klabeetako bat, bai? Irizpide desberdinak, beste batzuk badira finantza etikoak, eta bizigarritasunaren kontzeptua, hau da, eremu ez merkantilizatuak ere sortzea, bai? Baina bizitza erdigunean jarri bat nahi baldin badugu gure proiektutan, zer egin behar dugu? Bueno, lehenengo irizpide batzu jarri beharko ditugu, bai? Eta irizpide horiek zehazten ari gara, bai? Eta berdin, agroekologia eta feminismoa hitz egiten dugunean, edo jarri genezaken horre erdian, elikadura burujabetza, bai? Ikuspegi feminista batetik, baita ere, bai? Leno hanek komentatu du ura giza eskubide bat. Elikadura eskubide kolektibo bat da ere, bai? Zentzu horretan, ez? Eta hor, bueno, pues, ez ditute danak irakurriko, porque ja, pasan naiz denboran, pila bat, ez? Baina, baliabideen eta hezkuntza eskuragarritasuna, parte hartze soziala, bai, lurraren titularitatea, mugikortasuna askatasuna zenbateraino bermatuta dagoen horrez, ikuspegi feminista batetik emakume baserritar guztientzat ere, bai? Autonomia ekonomikoa pertsonala, bortizkeritik salbu dauden espazioak, landa eremuak ere noski ez daudelako hortik salbu, naiz eta urrutiago igual ikusten dugun hori, bai? Hau da, badaudela ere irizpide batzuk, ez, ekofeminismoa ere landu alizateko proiektu agroekologikoetan, bai? Bueno, akaso ez dakite espektatibak bete diran ala ez, nik bintzat ariketa hau behar nun egin ekofeminismoaren kosmobizioan murgildu, bai? Praktikak, bueno, hor dauzkegu praktika batzuk, ez? Martxan jartzen ari garenak, ekonomia sozial aldatzailearen proiektoi lotuta, edo agroekologiari lotuta, baina nondi gatozen eta zer esan nahi dugun edo nora joan nahi dugun zein da gure kosmobizioa ekofeminismoan ikusten horrei erantzutea oso premiazkoa daukagula, benetan proposamenak antolatzen ari baldin magara edo nahi baldin badugu, bai? Bueno, bizitzen ari garen kolapso honetan erantzunak bilatze aldea, bai? Eta bukatzeko komentatu nahi nuen gauza bat, eta da, segurazki orain proposamen hau etorriko balitz, ez nioke titulu berdina jarriko horregatik gorri zegoen hori, eta gero baitare desazkundearen hitza, ez? Justo asteburuan baitare egondu gara honetaz hitz egiten, ez? Kolapsoak edo kolapsatzen ari garela, edo horrelako mezuek, segurazki, edo desazkundeak, edo proposamen antipatriarkalak, antikapitalismoa, badira hitzak, ezakitzen bateraino eraikitzeko balio diguten, bai? Eta hor utziko, niri desazkundeak balio dit, baina akaso beste batzuei ez zaie balio, eta pentsatu behar ditugu baitare, gure proposamen horiek emozioak mugitzen gaituelako, bai? Alaitasuna eta poza eta beldurrak eta minak ere konpartitzeko espazioak, ez? Sortzea, eta horretarako, bueno, pues igual alternatiba antipatriarkalak baino, ados egonda ere despatriarkalizatu eta desmerkantilizatu behar ditugula gure proposamenak, bizitza bizigarriak eraikitzen, ekofeminismoetatik eta Euskal Herritik agian titulo eraikitzaileago bat izan daitekela beste baterako, bai? Eta espero ordun, igual proposamen gehiago ekiko ditugula eta garbiago ekiko dugula zerran ekofeminismoa. Baina momentuz, nire hausnarketa hemen uzten dut, bale? Eskerrik asko.
Bueno, mi esker, Mirene. Bai. Bueno, uste dut ideia bate indugula, ez? Zer dan, eta ze praktika dan. Eta nola lotzen dan ekologiari eta krisiari erantzuteak ere, zaintzatik erantzun bat eskatzen duelako eta alderantziz, ez? Elkar lotutako bi mundu horiek. Galderaren bat, komentarioren bat, iruzkinen bat. Vale. Bueno, miren, esan ez du zein dan gure kosmobizioa eta lehen goizean ere galdetu diazu eta hor gelditu nahi zen pixkat bueltaka. Eta, bueno, nahi bai iruditzen zaitela jaso ditugune ekofeminismoko hildoetan eta lehen zuk aipatu duzu asko ikuspegi urbanotik edo garatu dala edo feminismoa ere ikuspegi urbanotik garatzen nahi dala. Eta nik Euskal Herrian ekofeminismoa garatzen edo sortzen praktiketatik aigean hontan, nik uste hizkuntzarena ezin deula alde batea utzi, ez? Uste azkenean aigeala pertsonen arteko harreman horiek replanteatzeaz, aigeala gizakiak lurrarekin daukagun harremana replanteatzeaz, eta horrek ere ikitzen dula lurraldea, ez? Hor hartzen dugula lur. Eta esango nuke hori ere ikitze degunen eta lurraldea ze ari ganen eta lurraldea bizitzea zai ganen, hizkuntzarekin ditugun harremanak eta hizkuntza lurrarekin ditunak eta hizkuntza generoarekin ditunak eta horko triangulo hori behintzat Euskal Herritik ekofeminismo ulertzeko hortan, nire ustez zaintzat hartu beharreko beste hanka bada. Eta, bueno, Bai, eskerrik asko. Justo gainera, osatze feministak hortikan egiten du bere proposamena. Gorputza gara, kolektiboa gara, eta bueno, gorputzaren irakurketa egiten du nolabait arrazoiaz gain, gorputzek informazio ematen digutelako, zer gertatzen ari dan, krisi sistemiko honetan, eta kolektiboa gara, leheno ez nahi sartu zehaztasun horietan, baina interakzioan sendatu eta osatzen garelako, eta hortikan identifikatzen ditugulako, gaur hemen hortikan eraikitzen dugu begirada osatuago bat, eta konfliktuak garatzeko moduak, baina beraiek ere, beraien irakurketa, eta zehazki horrela esaten dute, genero klase lurraren defensa Euskal Herritik eta Euskaratik zeharkatuta egiten dugu. Bai, horrela jasotzen dute, ez? Eta bai hizkuntzarena, bueno, ez naiz atrebituko hemen, ez? Daukagu lako gainera, ez? Feminismotik eta euskararen olako hausnarketa oso interesgarriak eta horiek ere jasotzea, bai, ezinbestekoa da. Osatze feministak ere nolabait hortikan egiten du bere lanketa, baina sakonago segurazki ere, kosmobizio horretan, euskerak eta gure hizkuntzak eraikitzen duen mundu simboliko horretan murgiltzea ezinbestekoa da, ez? Beste inork? Ni galdetu nahi dizuet, zein da zuen kosmobizioa, Hori, orain maik partekatu duen bezala irizpide horiek nola bizi ditugun jasotzea, ni feedbackak edo erantzunak jasotzeko prest, orain ez bada beste edozein momentutan. Da horrengo hori pasatzen diogu txan. Bueno, mi esker, Mirene.